azken urteetan euskara aurrerapena handia egin du eta gero eta gehiago entzuten da leku guztietan. Daude bilerak, bezeroentzako harremanak, gero eta gehiago erabiltzen da. Nik uste dut positiboa dela, gogoa daukatela. Azkenean, gaur egun ikusten dugu foro hau sortu dela, behar bat ikusten dutelako. Azkenean, pertsonak daude enpresetan, behar hori ikusten dute eta zuzendariak behar horren aurrera egiteko nahia daukate, erantzun bat ematea. Orduan, nik uste dut positiboa dela eta gero eta gauza gehiago egiten ari direla. Nik uste dut oso beharrezkoa dela. Azkenean, gauza berriak egiteko beldurra ematen du askotan. Eta ez dakizunean noruntz joan edo zer egin, ez duzu pausua ematen. Eta baldin badaukazu administrazio baten babesa edo beste enpresen laguntza edo esperientzia, asko zerrezagoa da pausua emateko. Orduan uste dut proiektu bat egotea asko pausu hori ematera lagunduko diela. Azken finean, enpresetan pertsonak daude eta beren identitatea garrantzitsua da. Eta asko nahia daukate euskaraz hitz egiteko, lagunkideekin bilerak egiteko, orduan aukera hori ematean nik uste dut laguntzen diela ondo egotea lanean, aurrera egitea, motibatzea, eta orduan pertsonetan pentsatzea da enpresen baliorik handiena. Hemen zuzendaritza sartuta dago, proiektuan sartuta dago, eta nik uste dut hori garrantzitsuena dela. Zuzendaritza ez badu aurrera eta ez badu bultzatzen, azkenean ez du laguntzarik ematen, ez dira taldeak sortzen, eta proiektua bertan bera gelditzen da. Eta jendea ikusten baldin badu zuzendaritza proiektuan sartzen dela, denak atzetik handoaz, nahiak sortzen dira, eta gauzak egiteko gogoak, eta taldeak, eta iniziatibak sortzen dira. Orduan, nik uste jendea pozik dagoela eta aurrera egiteko zuzendaritza behar duzula. Azkenean ez dela dena, zuri edo beltza. Azkenean da, aukera ematea. Ez da, batean euskara sartzen dugulako, dena euskaraz egin behar. Jende batzuk sartuko direnak, eta beste batzuk, ez dakit, nagusiak direlako, ez daukatelako aukera, edo ez dira sartuko, baina egingo duzu bilera batzuk euskaraz, bete batzuk erderaz, baina gutxienez aukera ematea, bai barruko jendeari edo kanpoko bezeroei, berak nahi duten hizkuntzetan gauzak egitea. Azkenean ez da dena batean edo orderaz, edo inglesez, edo euskeraz, edo zein hizkuntzan egin behar. Oreka bat lortu behar da. Gure kasuan Elektrabitore kooperatiba bat da, orduan lankide batzuk ikusi zuten beharra edo nahia edo utxune bat kasu horretan, eta gu daukagu kontseilu soziala, errektorea eta zuzendaritza, esan zuten, ikusi zuten utxune hori jarri zuten mahai gainean, eta bi kontseiluak eta zuzendaritza ados zeuden, utxune hori zegelakola, eta euskara batzorde bat sortu genuen. Euskara batzorde hori sortuta, zuzendaritzarekin, kontseiluekin eta gero koordinadore batzutekin, lehenengo gauza diagnostiko bat egin genuen, zeren proiektu bat hasteko jakin behar duzun nun zauden, jakiteko zer behar dituzun. Orduan diagnostiko bat egin genuen, ikusi zen jendea zekiela, baina ez zenela erabiltzen euskara. Orduan, jarri ziren, hemen bertan, gure instalazioetan hemen jundi zen, klaseak emateko aukerak, edo euskaltegi batera joateko, diru laguntzak, gero mintza taldeak egin ziren. Azkenean, jendea beldurrak entzeko eta azteko, pizkanaka, nahiz eta ez jakin ondo, ohitura hartzen baldin badezu, azkenean, bateratzen zaizu. Azkenean, pertsonen arteko elkarrizketak eta horrela izaten dira ohiturak. Nahiz eta zu eta ni jakin euskara, gure ohitura baldin bada erderaz egitea, erderaz jotzen dugu. Orduan, diagnostiko hori, mentxalagunak, eta gero bilerak hasi ziren, jendea aurrera egin zuenean, bilerak, formakuntzak, batzuk euskaraz eta beste batzuk errera. Orduan, urtera egiten dena da, kudeaketa plana, eta objektibo batzuk jartzen dira, batzar hori lan egiten du, eta pizkanaka aurrera goaz.
Azken hasieran ez dakit, 8% bakarrik erabiltzen zuen euskera, eta orain ja 60 baina 20 erabiltzen du. Orduan, aldaketa hori urtero eta jendeari konfientza ematen eman behar dezu. Orduan borgoaz. Eta horrera, urtero planetan metak jartzen, konfidantza, barruan, estan dizuen bezala, bilerak, formakuntzak, harrerak, eta bezeroi baita, klaro. Azkenean harrera ematen dio euskeraz, nahi baldin badute dokumentazio guztia jaso dezakete euskaraz, eta daude komertzialak harremanak eukitzeko nahi duten hizkuntzetan. Baina poliki, pausoak ematen. Igual barruan ja asko aurreratu dugu, jendea ja erabiltzen du nahiko, baina bezeroei begira, kanpora begira, euskara gehiago erabiltzea. Azkenean, guk egunero gaude bezeroekin, komunitatean gaude, eta hor dago denetaketiko jendea. Orduan aurrera egitea hor, jendea prestatzea gehiago ez ukitzeko beldurrik egiteko euskaraz, eta zerbitzu hori ematea gero eta hobeto.